Hau izan da gure etxeko azalera, etxeko emakume guztiok hortik pasatu izan gara, gure urragona, etit eta mama, ama eta hiru aizpok, eta nik 10 urte eman dituen etxe honetan, eta hemen hasi ziren idazten, lehenengo hitzak, lehenengo esaldiak, eta hemen hasi zen forma hartzen historia honek, ez? Etxe honetan du xedea, eta horren oso simplea da, ez? Etxe baten azalera da, ez beste zer. Eta gero diskan agertzen diren bakantu guztiak, batzuk oso lotura handia daukate maitasun historio batekin, sentimenduekin. Eta badaude paraleloki ere bai idatzita beste bat letra, beste gai batzuetakoak nahiko kontemporaneoak, nahiko arruntak, oso ikutuak gizarte honetan. Baina, uste dut nahiko ongi zainduak, ez direla betiko topikoetan jausten letra horiek. Berdina esaten dute, baina ondo esan da.